berezia, izan be, ba, koronavirusaren krisia dela eta etxealdian gauz, etxeetan konfinatuta, eta ezingo dugu urtero moduan bizkargira joan, baina narraetun auzorik auzo, balkoietatik, leioetatik eta gure etxean be, ba, bizkargi eguna modu berezi batean ospatzen ari gara. Arratzalderako hitzaldi hau prestatu dugu, memoria historikoari buruzko hitzaldi bat, memoria eta bizkargi, bizkargi eta memoria, eta horretarako Larrabetzuko historialaria dan Ainhoa Larrabe, daukagu gugaz. Arrastion, Ainhoa? Arrastion. Eta zugaz, landu gure dugun gaia hori zera intzuzen be. Bizkargi eta memoria. 1937ra joango gara, eta apur bat, orduko kontestu hori, gerra aurrea, gerra, nola bizizan genuen inguru hauetako bizkarri inguruko herritarrok hori, eta zer aipatuko zenuke horren gainean. Bale, bueno, doala lehenengo esatea ez nazela gai honetan aditue, eta, bueno, ba, ingo dut nik personalki, ba, handik eta emetik irakurri doan, ikertu alizen doan, araberako, ba, ekarpen bat, bai. Orduen, bi termin urten dire hor, eta itzaldi hau plante gendunean, hasierako kezka hori zeizen zan, ze urten dire memoria, eta urten dire historia, ez? Eta nik neuk historia ikasiot, baina eraberean Larrabetzun egin dugun lana gehiago lotzen saio memoriari. Eta honekin zelan lotu nahi dut bizkergi ez. Uste hotelako bi plano bereizi behar dugu zela. Batetik, zer da guretzako gaur egun bizkargi eta hori gehiago lotzen da memoriari, ez? Nola gogoratzen dugu, edo zei ditzi zaigu, 1937ko guda horretatik, eta nola txertatu dugun Larrabetzuarrek gure identitatean. Gehiago dena emozionala, ez? Edo bide komun baten gaudenaren akuilu bat, ez dakit nola esan. Eta bestaldetik kokatu beharko genuke, 1937ko maiatzean zer gertatzen da nor. Osea, batetik memoria gehiago emozionala dana, eta 37ko, eta historiari begire gehiago, ba, zientziatik edo aztertuta, ba, bueno, bizkerriko gerran, zer pase izan gero bai, argitu nahi dut, maiatzan irue, Santakurtze egune ospatuten dala. Osea, gero gainera da hori, jai katoliku beta, eta jai katoliku hori ospatzen deure gerra aurretik, bebai. Orduan, bueno, hor dagun nazmaz bat, batzuetan hasten duguna, eta iruditu zaite interesgarria kokatzea horretatik, plano horretatik batetiteko gu. Maiatzan lehenengo asteburen ospatzen dana da jai katoliku bet. Justo, 1937, kasualidadez, petxa horretan emoten da, 1937ko gerran lasgarrienetako tzat edo hartzen dan bataia bat, bizkardikoa, eta zer egin dugu, berresanguratu dugu hau dena, eta 83 urtera, igotzen gara bizkardira, Euskal Herriaren alde, edo askatasunaren aldeko mezua zabaltzera eta ordukoa komentzera. Orduan, igual liatu nazapurruet, bai, uste hot hiru plano diferente direla. Orduan, historikoki, zigarrantzidekon 1900, eta gero, historia oso lotute hauela memoria gazpe, bai, historikoki zigarrantzi edekon, edo 1937ko gerra horretan kokatute bizkarriko gudak zigarrantzi edekon. Ba, molak adibidez, 1937ko martxoan, Bizkaia hartzeko autu egiten duenean, eta hor gakoa da Durangoko bombardaketana. Hor berak dekon asmoa da Bizkaia hartzeko 15 egunean. Berari Bizkaia faltaiako ez, iparraldeko zonalde hartzeko. Eta bere asmoa da 15 egunean hartzea. Zer dan kontue, berak nik uste dute zeure laintzat hartzen orografia. Eta Bizkaian orografikoki nahiko menditzue da. Eta orduan Bizkaiko resistentzia kokatute egoan burdinezien eraikuntzan, baina burdinezi horren inguruen badau beste muga orografiko bat direla inguruko mendiek.
Direla jata, dala soiube, dala bizkargi, dala oiz. Orduen, lehenengo horretan akartzean dekien erresistentzien kokatzen da bizkargikoa. Zergatik 11 eguneko gerra badalako, kontraerasoak direlako itzelak, espero ez deuren erresistentzia badauelako, eta horrek nolabait, gerraren gogortasunaz aparte, epikotasun bat uzten duelako, ez? Espainiako egunkariek ere jaso zuten bizkarrin gertatzen ari zena. Orduan, eta Jortze Estirrepe bai komentatzen zuen, hori bai, jargien kraterran antza dekola mendiek, ez? Orduan, ze garrantzi dekondeko erresistentzia baten garrantzi, ez? Burdina zire, iristaren aurreko ekin hori. Ba, horra, eta, bueno, askotan aipatu eta gora aipatu dain zuzen be, ba, nola abiazioarekin fasistek hartzen zuten egunean zehar, eta nola republikazalek hartzen zuten gauetan, ba, abioirik ez zegoenetan, eta, bueno, kontraerasoak nola orduan egiten ziren, eta horrek ere eman dio epika bat. Orduen hori, niko katuko nuke batetik. Gero, epika hori geratu zaigu, gerora, ba, oroimen historikorako, kokatzeko resistentziaren alde, horrek esan nahi deu orduen, bizkarrin egon ziren, adibide bat emotiarren. Bizkarrin egon ziren danak borrokatzen ibili zirela Euskal Herrien askatasunen alde. Ba, han egon ziren bataioiak izen ziren, bai, abertzaleak bai, baina egon ziren komunistak, egon ziren sozialistek, egon ziren anarkistek, egon ziren republikanoak. Orduan, jente hori egon zan borrokan, fasismoan kontra. Ez? Gerora kokatu dugu guk, ez? Edo berresanguratze bat emondotzegu horri apur bet gehiago kokatu noko neuke 1960 garren hamarkadatik aurrera. Ez? Ba, kontinuum historiko batetik, ez? Erresistentzian narrazio edo narratiba horretatik. Ez dakit zeu zerre argien bota duten. Ez dut zuten zuten. Kontzeptuak dire importanteak, memoriarena, historiarena, orografia ipatu duzu mendiak, eta mendiak gerra baten dekien garrantzia abiazioa sartu horretik, Durangoko bombardak eta ipatu duzu, eta egun batzuk lehenago Gernikakoa bebai. Baina, Bizkargiko bataia luze horren ostean, batek mendia eskuratu, besteak rekonkistatu horretan, maiatza da hori, baina ekainean apurtzen da burdinezko hesia edo burdinezko garrikoa, edo Gaztelumendi ingurutik Bilbo babesten duen artikulazio metraieta, metraiadora guneak, lubakiak, fuerte handi bat, Eusko Jaurlaritzak diru pilo bat gastatu zuen eta material pilo bat hori egiten, kokatu maiatza eta ekaina, 1937ko maiatza eta ekaina kontestu historiko horretan, deko garrantzia bai, geografikoak. Bale, bai, bueno, bizkargi hartzen daurenean, bizkargi bai da, Bizkaiko resistentzia hori deusestatzeko azken lerroa. Behin Bizkargi eta segira ematen dion Eltzabalagan eta Urkulumendi hartute, handik kontroletan da kilometro batera burdinezi osoa. Orduan neure pasuten, basan talaia bat. Eta horregatik sarritan komentatzen da, Eusko Jaurlaritzak burdinezien planteamentu egiten danean, mendi horrek burdinezitik kanpo utzi izana akats bat izan zala, ez? Ze talaia bat ziren, altueratik ikusten zituzten defensa lerro guztiak, eta orduan, eraso egiterakoan ere, bentaja hori, bazuten. Are gehiago, badauz artxibategi batzuk, artxibo batzuk, zeinetan ikusten da nola fasistek dituzten kokatuta bat, demagun, Gaztelumendin hemen metraiadora bi bat, hemen beste bat, hemen beste bat. Orduan, bazituzten kontrolatuta. Eraso egiteko askoz beharrezagoa da.
kontu da, horbe bai beste maiatzan hartzen dure bizkarri, eta suposatzen da maiatzan 26an nahi ziotela eraso egin burdineziari. Atzeratzen da, eta hor ere bai, sarri ditan esaten da, eta bueno, edabide espainoletan zabaldu zen, eguraldia gorria da, eta horregatik ezin dugu aurrera egin, kontua da hor, Espainiako fronteetan beste arazo batzuteki esela, bando nazional, ez zaigu gustatzen gehiagi bando nazional horren erabilpena fasisten armadak, eta atzeratzen dute ekainaren amaikara. Eta ekainaren amaika da azken kolpea. Ekainaren amaikan abiatzen deure eraso bat burdinezie hausteko, eta hortik segidan inolako resistentziak bai izan zituzten, baina bueno, nahiko errestasun handiago handiarekin egiten dute Bilbora arte, beraien helburua Bilbo hartzea da. Orduan, hau dena nola bizi dute larrabetzuarrek? Beitu, ni lekukotzak hartzen aritu izan naizenetan herritarren artean, egia da bizkarrikoa eta inkluso Gernikara joan ziren hegazkinen hotzak eta gogoan dituzte herritarrek. Eta niri askok komentatzen zidaten sarritan edo Jortze Estirrek bere liburuan komentatzen zuenean, hori ba, Sumendien antza hartzen zutela, mendiek eta, ba hori komentatzen zeuren herritarrek, hori komentatzen doztien. Zue, ez? Bizkergin egoan zue, esaten doztien behin da berriro, ez? Eta zenbat hegazkin. Karo, kontu ezer da, bizkerrikoa pastan danean jazten direla herrikoak ebakuetan. Ikusten deurelako gerra frontea herrira gerturatuko dala. Zuzenean orduen ez deure bizi gero apurketarena, bai ondorengoa apurketaren ondori hoiek. Ba, batzu komentatzen deure, nola zeuden adibidez Gaztelumendiko errepidean hilak botata, zor beste kontu edau, bando fasistak bere hilek jasuiten deuz. Baina Errepublika zalen asko bide bazterretan geratzen ziren. Eta herrietatik gertu zeudenak, bueno, igual herritarre jasoko zituzten. Baina bizkargi baten, Urkulumendi beten, hiltzen zirenak geratzen ziren hor. Bizkergin adibidez, zenbet hildeko dauen ondino, lurpian, eske kalkula ezin da. Bitu horre emon zane, kasu berezi bet, eta niri egia esan kolpia izen zan, ze lehengo desobiraketen gendunean larrabetzun, lehengoa izen zan, leginakoa izen zan lehengoa, bai. Ba, legineko desobiraketen gendunean, aste horretan bertan, famili bik deitu doztien bate Basaurikoa eta bestea Barakaldokoa. Eta biek galdetu doztien, ia bizkergin bile hasiko garen. Euren zenide bat bizkergin dauelako lurpian ondino edo eureri aiegedakila han desagertu zela. Eta zenbet eta zenbet olako kasu ez. Eta adibidez, niretzako izan da izugarria, Gabirian, urten pasedana ez, Gabiriako udala sartzen duen mozio bat, aurtengo bizkarri eguna barkatu ospatzeko. Edo, bueno, edo gonbitea eginez herritarrei, ba, ikurriña jartzeko leioetan. Zergatik, herri batean, gitxienez sei lagun bizkargin hilten dire. Eta kopuru hori, oza, Gabiria 200 biztanleko herri txiki betetik. Eta jente horrepe bai, ondino ez teko erantzunik, ez teko aitortzarik, ez teko, ez? Lan horretan, Ainhoa, hainbat urte daroazuz, herrian ikerketa egiten, datua baten, entrevistak egiten, aipatu duzu bai, dezobiraketa batzuk egin izan direla, Urkulumendin eta, CNT-ko eta beste batalioi, republikano, anarkista batuetako kideak edo gudarien milizianoak izandakoak topatu dira,
Claro, hemen gauza asko nazten dira, larretun eremu oso handia da, izan Basagune, izan Gaztelumendi ingurua, Bizkargi bera, herrian bertan be ikusten duguz ba, fortifikazioak, Pikene baserria da behar bada esangulatua, hemen zerraren inguruan ere, ba, ondino hormak garaikoak dauz eta ikusgai dauz, ondala urte batzuk egin zan dokumental labur horretan, horrek leku guztiak agertu zen apurka, baina zein da herrian egiten den lana, memoriaren alde, historia ezagutu eta historiari interpretazio bat egiteko, eta gainera, aipatuko dugu hori, memoria zentroa bez zabaldu dala, Angulerin, zein da lana dagoena eta egiteko dagoena hori. Bale, nitzako herri larra betzuk zeu zerbait ona izan badu, eta egia da, horren beste aztarna material lau herri honetan, gerra, esan nahi dute belikoa dana, ez, ba, ametraiadora biek, ze beti egon da oso presente herrien, hogeta hamaseiko gerrana, era baten edo bestean. Orduen, esango nuke zentzu horretan lan desente indala, ba, 1937 elkarteak, ertz ezberdinetatik heldu izan dio gaiari, solasaldiak antolatu, urte mugak ere, ez, ba, presente egon dire herrien. Azkenengo urteetan, ba, karraderanetik, eta bueno, hor nik bainaiko nuke adibidez Roberto Bertola aipatu, ze izan zan bere buru gogorkeri eta ekinetik urten zan zeu zer, berak etengabe esaten zeuen, ez, hemendik arau egin behar da, ez? Eta bueno, horrein gendun, horri biligara, ba, gehien bat, egin dugu aztarna guztien katalogo bat arkeologikoe, ba, demagun ibilbideak antolatu behar badira, edo babestu behar badira. Hori beste bada, asko daudelako, ia desagertzear. Ibili gara lekukotza jasotzen, ze hori baita adibidez orain arte inestan zeu zer, ez gara herritarrangana joan, bideokamara bategaz, galdetzera izu, zer gertatu zen, zuk nola bizi izan zenuen, ez? Niretzako 1936ko gerra ez delako bakarri jakitea ze bataioi egon zen non, hori ere bada. Baina nola bizi izan zuten larrabetzuko herritarrek, ez? Beitu, eta igual banoa, berriz beste gai batera, baina ia azuzte dut, onintzen beitak idatzi zeuela artikulo bat, Bizkergi egunen bueltan, eta piloa guzti jaten. Zeharri komentetan zeuen, ba, Bizkergi egunean gudariek oroitzen direz, baina berak entzunda zeukala bazuela izeba bat, Miren izenekoa, Mirenen beita, eta kartzelan egon zela, ez, Mirenen beita. Ba, zergatik egon zen kartzelan, Bizkergikoen arropak josteko sare batean parte hartzen zuelako, ez? Orduan niretzako horrere badau, ze puntura arte jasotzen dugun ditugun errelato guztiak. Ez? Edo ze puntura arte jasotzen dugun bakarrik frontean egondanan errealidadea. Orduen, niretzako hori bereziki garrantzitsua da, herritarrek nola bizi izan zuten, zer gertatu zitzaien herritarrei. Orduen, lekukotza biltzen beba, ibili gara, oraindik falta zaigu asko, eta lekuko gehiena gainera hilda daude, esan nahi du berandu gabiz. Eta gero, iei esker, eta metal detektagailuekin aritu diren beste, ba, prospekzio taldeko hoiei esker, ba, lau hobi identifike diren. Orduan, oinartian horretan ibili gara, eta apur bet, ba, bueno, artxibategietan egon aldan informazioa pizkanaka ateratzen. Kontu da, eta bueno, azkenengo pasue, parkatu zuk esan dozunan aritin memoriala zabaltzea izan da. Zerri zen da, memoriala da, marko orokor bat. Emoten dozku testu inguru orokor bat. 1936ko gerran, hemen gertatu zanan testu inguru orokor bat. Baina oraindik asko geratzen da, sakondu behar delako. Sakondu behar da, gaien arabera. Ez, aurrekoan aipatzen nuen zenbat errefusiatu jaso zituen larrabetzuk, horrek zer egin izan zuen herrian.
ez dakit. Osa, bizkargi eguna ere bai horri buruzko monografiko bat egin daiteke. Lekukotza jasotzen jarraitu behar dugu. Eta niretzako garrantzitsuena da divulgazioarena. Ze lau lagun bagauz, gai honen bueltan dantzan, baina ez pagara gai, herriko gazte aurre heldu barrindozten horrengana, guztiengana iristeko eta zabaltzeko, ba ez dute esango alperrik, baina liburu bat osatzea ukitzeko apal baten hautza hartzen, ba ez. Itzaldi honen helburuetako bat ere hori izan, ez? Aprobetxatuta gaur, ba, bizkarira joateko aukerarik ez daukagula dano batera eta urteroko ekitaldi mota egitera, ba, etxean gauzen honetan, bizkarri egun berezi bat egin, eta ba, elkarrizketa honen bitartez, eta egunean zehar egin diren ekitaldi guztien bitartez, ba, memoriari berari behaztinaldi bat eman. Zuretatainua, herri baten eraikuntzan, eta gure bezalako herri bat, Euskal Herria, egiten dabilen, osatzen dabilena, ze garrantzia doka memoria historikoa? Jo, abeitu hor da, eta gomenda, bueno, hau ikusten ari denari, gomendatzen diot irakurtzea hor da, ikerlari bat, argentinarra dena, Elizabeth Yelin, soziologoa da bera, eta asko ikertu du memoriaren gai hau. Ez berake, ba, hango gatazkaren kudeaketarekin, eta asko hurbildu da memoriaren eta identitatearen arteko gatazka horretara, eta nik bere hitzek nire egiten doa. Zarek esaten dugu, konparetan dugu personekin, ez? Esaten dugu. Pertsonak memoria gara, ez? Esan nahi, ni naiz atzo egin nuena, eta eren egun egin nuena, eta azken 32 urteetan egin dudana. Osa, azkenean nik zerbaiti edo gizakiek zerbaiti beldurra badiote da, ba, demaguna, ez egin merra duenak, galtzen du bere identitatea, ez? Galtzen ditu oroitzapenak, galtzen du bere izatea. Eta Jelinek esaten zeuen, memoria kolektiboa badela, komunitate batek, bidea eman komun bat egiten ari denaren prozesu bat. Eta beharrezkoa dena aurrera egiteko. Osa, zerbait konpartitzen duzun, sentipen hori, sentipen kolektibo bat. Orduan, niretzako memoria da Larrabetzuko kasuen etorkizunera iteko bide hori urratzeko lagunduko digun prozesu bat, ez? Eta gehien bata ez dakite kohesiorako bide bat. Mundu ikuskera bat emoten dozku, lotzen gaitu, ez? Lotzen gaitu albokoarekin. Horregatik esaten nuen, bizkarri egunen kasuen, bakoitzak bizkarri egun bet bizi deu, ez? Sektore bakoitzak. Eta berresanguratu da. 60. hamarkadatik berresanguratzen da, iten danetik han gudari egun betan tolatzen da, eta ja berresen guratzen da. Eta lotzen da 36ko gerra ondorengo erresistentziarekin. Edo erresistentzia armatuarekin, esan nahi bada. Ez? Eiten da, historiaren lerro bat. Orduan, begiratu behar diogu, iraganari gaur egun ditugun hainbat arazo ulertzeko eta planteatzeko. Eta gure buruari azalpenak emateko. Horrek ez du esan nahi, dena gogoratu behar dugunik. Ere, ez? Eta bide horretan, Ainhoa, Larrabetzuko memoriaren zentroa, zure ustez, zer izan behar da? Gerra eta gerrari buruzko zentro bat, ala Larrabetzu berak baditu hainbat pasarte historiko, gertaera, elkarte, ekimen, edo eta bestelakoak gogoratu beharrekoak. Nola, zelan ikusten duzu hori? Ni adibidez banaz, zupigarren aukera horretan plantea osun horren aldekoa. Garrantzitsua iruditzen zait,
Bestea ere, edo lehen komentatu duguna, nik uste dut hemen egin behar dela ikerketa historiko-zientifiko bat, eh? Baina nik bai uste dut Larrabetzu badekola historia sozial oso aberatsa. Eta zor hori dugula. Ez dugulako jaso. Zuk nonbait bilatu nahi baduzu, hemen, 80. hamarkadan ere zer gertatu zen ez duzu inon aurkituko. Ez bada periodikoetara jotzen, eta bueno, zuk zure ikerketa lan bat. Ez? Eiten. Uste bat ez dala bakarrik 36ko gerragaz pastan dakun geuze bat. Baina hortik dakargun sama bat da. 36ko gerrarena ez dugu argitu, eta nik horregatik zentro hori nahiagoko neuke zentro irekie bada eta la planteatu zen, eh? Hau irekie izango da. Eta hor, kabida eukiko deu, hasieran gainera plantea da 36ko gerrari heltzea, baina momentu batean, heldu harko diogu 70. hamarkadari, eta ondoren 80. hamarkadari. Ez? Orduan uste dut garrantzitsua dela hori jarraikortasuna izatea honek. Eta ez izatea bakarrik, hori 36ko gerrari lotutako zerbait, ez. Osea, honek jarraitu behar du. Honek jarraitu behar du. Historia soziala aipatu duzu, ez? Da, historia soziala da, historia ikertzeko eta lantzeko modu bat, pertsonak eta langileak, emakumeak, umeak jartzen dutena zentroan. Eta alde horretatik, Larrabetzuk baditu historiari interesantea, Kukubiltxo bera. Gaur eguneko umeek... Ez daure ezagutzen. Ez daki, eh? Larrabetzuko jai batzordea, izan zen, Bilboko jai eta gero, egin zen, lehenengoetariko jai batzorde herritarra, frankismoa kontrolatzen zituen jaiakaz apurtzeko. Hori bairen historia askotan aipatzen dugu. Baina badauz, urritarrarena ikertu zen duela gutxi, Oskar Gazteluk egindako lanagaz. Txirrindularitaren aria landu da apurtxo bat, baina ari hori oso emakorra da, oda. Loreño, txirrindulari Euskal Herri guztian animatzen zuen, baina era berean, bazan be eta badeko zelikusia historiaren beste lerro bateraz. Loreño zan, abertaleen txirrindularia eta Bahamonte zan, bando nazionalaren eta regimenaren txirrindulari ofiziala, ez? Azkotan, historia horrepe gurutzatu den dira, ez? Eta nik uste dut, historia zentro batek zozer bizia izan behar duela, hori egitea ez da erreza eta baliabideak, eta baina zozeran ibilbideak eta mapak zabaldu behar ditu jendearen, ez? Ez da egitea alde horretatik ideiarik edo asmorik edo zer egin aldan, pentsatu dan. Ba, bitu egi esan, zentroa zabaldu orduko sartu ginen ja koronavirusaren itxialdian, eta eskendun ondino ezer zehaztu. Bai aipatu da etengabe, zuk dinosunan aritik bizia izan behar duen zerbait izan behar dela, eta bizitasun horretan herritarrek parte hartu behar dutela. Hau da, zuk esan duzunan aritik zenbat gai atarado zuzen, ez? Eta bakoitzean egongo da jente zehatz bat, bakoitzan interesan araberatik jardungo dana. Ba guzti horrek kabida ukibiako leuke zentroan horretarako bitartekoak imeni behar dire, bebai. Zan nahi dute, ez teko gu zentralizeta ino, nori ez? Eta igual bada lehengo pasue hori eitia. Zentralizetia oinarte zer da nein dana, zer batu da oinarte, zer da akigu oinarte ez? Nik uste dut hori be ez teko gu lehin, eta zuk dinosune ba Kukubiltxo, eta bitu Kukubiltxo segertuko historia dan, ez? Eta ez danean zenbet urte pase dire itxi zeurenetik. Eta ez jakitia ordu danik paseko daku, paseo aldaku bardine, 36ko gerraz paseo daku bardine, paseo aldaku 70. hamarkadaz, 80. hamarkadaz, 80. hamarkadaz. Esan nahi, eta ez badugu guk hartzen erantzukizunik. Guzti hau, gordetzen joateko, aztertzen azteko, azaltzeko, akabo. Eta eukiko duguz, 80 urte barru Larrabetzuarrak, gaur egun guk eukidugu zen arazo bardinekaz. Horren hori da, saihestu behar dan, lehengo guzia. Orduen, kontziente bagara, horretaz, enbiaguna jaso, eta batu, eta eskuragarri mini. Hoin adibidez bai egiten gabizena da, eta aprobetxeko dut, material grafikoa jasotzen.
ze bueno, argazkiek, zuri baltzeko argazkik eta desagertzea dauz. Gure gurasoen edo aitonamonen etxean dauden argazki horiek desagertzea dauz eta informazio asko emoten daure argazkiek. Eta orduan bai egiten gabiz horre jaso, guk eskaneatzen dugu zer handien, kalitate handien, eta itzultzen ditugu ere ala. Eta hori da, apurka-apurka, osatzen joateko larrabetzuko artxibo grafiko bat be bai. Urten mugarik gabe, ez? Orduan behitu zenbet idea eta zenbet dauzen, guzti hori ordenatu behar da. Horregaz, beste adibide pare bat jarriko dutaz, oso gertukoak eta era berean, gero horregaz galdera bat ingo dut. Baina atzo bertan, lagun batek, kuadriako batek, azken 10 urteetako argazkiekaz indako bideo bat, bialdi dozku kuadria guztiari, saiatu da kuadrian dauzenak, ez dauzenak, etorri barri direnak, danak sartzen, claro, 10 urtetan, bagu zozer aldatu gala, baina oindala 10 urteko umeak, gaur egun eskamutiko andra gizontxo dire, ja. Eta ikusten duzu, 10 urtean bakarrik, ze aldaketa, baina beste direko gu, kuergoren artxibo guztia. Bueno, orduak eta orduak eman ditu larratzeko ekitaldea grabatzen, futbola, bestea, Oribaiko gazteunak eta bat batean, etxean topatu diren material pilo bateaz, klasifikatuta, eta hori da larratzeko osutiozun hamarkada horietako baten, claro, lagin oso importante bat hor dagoela, ez? Dutot, material grafikoagaz guzti hori egitea badala pausu bat, eta zuri baltza, eta gero kolorea, digitalizazioa dator, baina gaur egun ere digitalizazioak ikarri duen ondoritakoa da, dana oso efimeroa dala. Eta WhatsAppez pasaten dugula, kalitate oso gitxigaz, eta gero, inprimatu nahi dugu opari baterako, eta kalitatea ez dugu jagoten, ez? Eta konfinamentuak, guzti horretan, pentsateko behaukean ondozku, liburu eta argazki zaharrak eta gauza begiratzeko, zuk, alako memoria ariketarik egin duzun konfinamentu eta krisi gara honetan? Ba, behitu. Egie da, eukiotela nahiko zemendekotez nire 36ko gerrako kajak eta geldi, eta kao, nik etzian ez dekotez argazki, ez ezer. Gehiago ibilinaz, pentsetan, aspaldi, aparketa, euki dugun, aspaldianik aparketa euki dugun, ba, Ulisa, enpresan, egitasmoa aurrera nolatera. Eta bide beretik, ez? Ba, bada pasarte bat larrabetzuko historian, bueno, ezagutzen dena eta ez dena, orduko garaikoek ezagutzen dutena, eta gaur egun garaik ezagutzen ez duguna, ba, garbik eta enpresa bat larrabetzun, langile gehienak emakumeak direnak izten dutenean, sekulako borroka egiten dutena, herritarren babesa izugarria dena, eta hori nola kontatu herriari, ba horretan, gehiago egonaz horretan, baina gehiago izen da gogoeta frustraziotik, ez dakit nola esan, gehiago aritu naiz frustraziotik. Baina bestelakoetan ez naz, egia esan, aspaldi da ez nazela sartzen ez nire memoria partikularrean, eh? Bueno, ba, Ainhoa, taldi honek luzerako emoten deu, baina espero da egun urrengo itzaldia, zan daitela edo memoria zentroan, edo Oribaien bertan, edo kalean, edo bizkargin behar bada, apurka-apurka ateratzen hasiko gara, eta, bueno, hemen hainbat puntu jarri duzuz mai gainean, paper gainean hartu beharrekoak, eta gazteak, umeak, nagusiak, andrata gizonak, danok dekogu memoriaren parte gara, ez? Oso esaldi ederra bota duzu, ez? Ni naiz atzo egin nuena edo atzo egin nuen hori naiz ni, ez? Eta egiten dugun hori gara gu. Garraetu gaur eta hemen hauze da, 1000 eta piko biztanle dituen herri bat, bizia, anitza, kolore askotakoa, egunotan ere erakutsi da, oso bizia, oso anitza, oso ezberdina dala, baina badala herri bat, daukala nortasun bat, nortasun hori etengabe garatzen dabilena,
Eta bueno, azken ideiaren bat, agurtu horretik. Bai, ba, bueno, azken ideia da azken deia izango zan. Eta gehiago da, batzuetan sentipena dugulako guk ez dekogula ez ekarpenik egiteko, edo gure etxean ez dauela ezer, ez dakit, batzuetan hori nabaritu izan dut, ez guk etxean, ba, ez. Eta familia guztiek dute zerbait. Eta ez bakarriko geta masiko, ez naiz bakarriko geta masiko gerrasari. Orduan deia zein da, arakatzeko dei bat. Pizka bat norberak bere familian arakatu dezala, galdetu dezala, begiratu dezala, ba ez dakit, kutxasarretan zer dagoen. Ze batzuetan sorpresak azaltzen dire, eta uste dute zor bat dekogula, iraganaz zor bat dekogula, dekot, nik sentipen hori dekot. Eta hori, nik dei ingo nontzen hori arakatu, galdetu, eta etorri gure gana. Ba, beste barik, mila esker, eskerrik asko bebai hori bai eri, kanalean bideo hau harteko aukera ikutatik, eta seguro hori baiko gazteen kezkak eta herritarren kezkak eta burutazioak eta ba, hainuak gogo handi sartuko dituela eta tertulia atzegin izango duzuela gai hauen dira. Eskerrik asko eta lebarte izan. Eskerrik asko.